baina nire ustez albistea gehiagitan da eguraldia albistegietan, gaur egunen edo teleberrien, ez da, gehiagitan, ez da, abisu horia dago, haizeak 80 kilometro harrapatuko diturako, bueno, hori ez albistea, hori da, abisutxo bat, ez da, ematen dena. Segur asko, kazetariei, albistegitako kazetariei esango dugu, badukate olako albiste behar bat, ez? Albisterik ez badago, ez dago albistegirik. Orduan, askotan bihurtzen dugu albiste berez, gertakari badena, edo, gaur 10 litro euri egitea, ez da albiste bat, guk egiten dugun iragarpen bada, ez baino, ez baldin bada albistea, ez baldin bada zer gogorra, okerrena iristear dago, hori askoi, kazetari askori entzun izan dianik, ez da, eta orduan, badago olako gauzak puzteko joeratxo bat, zer esatu etxe honetan bakarrik, albistegi asko, telebista askotan, egunkari askotan ematen zaio eguraldiari behar duena, baino tarte gehiago bai.